Al mejor actor revelación es para Eneko Sagardoy por Al día. Enhorabuena. Gracias. Qué pasada, ay ama. Gracias a la Academia por este premio que me hace una ilusión y me hace temblar el cuerpo mucho también. Jon y Aitor, es que está aquí se la han eskertuado, no sé cómo agradeceroslo. Preguntáis con las películas y miráis y escucháis y parece tan simple, pero es muy importante y lo hacéis muy bien. Sois sensibles, trabajadores y majos además. Eskerrik asko. Eneko zorionak. Eskerrik asko. Sinesten. Bai, guztiz, aterrizatzen. Behin da berrez ikusten duen momentu, tezkara nekatzen. Ikusi zara? Ikusinaz ez osorik zatitxo bat, eta erdi lotxa, erdi urduritasun batekin ikusi dut gainera, orduan. Ez da erreza orainik. Ze pasatzen da burutik momentu horretan, zure izen entzun, eskenatoki batera igo behar zara, eskerrak emon, suposatzen dut pentsatuta daukazula zer esan, baina hala ere. Hala ere, beti zaude zalantza horrekin, zerbait ahaztuko zaizun, ez? Banuen eskertzeko gogoa handi bat gainera jende horri, eta orduan beti esaten duzu, jolin, olako erakusleio baten egonda, nik uste dut ilusio egingo liekela, ez? Orduan beti saiatzen zara presente ukitzen izen horiek. Ulertzen duzu zergaiti postu gara horren beste? Batzuk ezagutzen zaitugulako, apurtxu bet badabe, beste batzuk lagun handi direlako zuriek, eta ez ezagutu horren be, gure egin dugulako hau guztia, ez da? Bai, badago nik uste dut, ez dakit Euskal Herrian bakarrik edo beste herrialde batzuetan ere bai, horrelako nazionalismo bat, ez? Olako gauza handiak pasatzen direnean, ez dakit niri barregura etortze zait, baina bai, zergatik ez gure sentitu, ez da? Gustatuko litzaidake baina jende guzti hori sariak bere sentitu dituena modu berdinean zinera hurbiltzea. Azkenien, euskarazko pelikula batekin lortu duzuelako 13 izendapen goia sarietan, 10 sari lortu dituzu, hirugarren pelikularik sarituena. Mar Adentro eta Aikarmela dituzte pelikule dizen? Bai. Harrigarria, eta atzo edo gaur irakurri dut, lehenengo aktore saritu euskarazko pelikula baten. Hori da, osea, esaten dut, historia liburuetan agertuko gara. Eta Euskal Herritik doan produkzio bat izan da, Euskal Herritik doan pelikula bat izan da, euskaraz dela kontuan izan da, horrek hurbildu gaitxu bai, danok apurtxu bet? Bai, nik uste dut baiet, nik uste dut hau izan dela ja erremate bat, nik lehen ere neukan inungo konplejurik, eta ez dut ulertzen gainera konpleju horrek, baina argi gelditu dena da hizkuntzak berdin diola, ez da? Zuk pelikula bat egiten duzu eta ona bada eta heltzen bada, eta baloratzen bazaituzte, baloratzen zaituzte. Izan euskeraz, izan ingelesez, edo izan bere berrez. Egia da hizkuntza batek beti kultura bat ere islatzen duela, ez da? Beraz, segi dezagun euskeraz pelikulak egiten. Bai, nik uste honek plus bat handia, ez palitza euskeraz izango be, pelitzatekelako izango, altuko handi euskalduna eta euskeraz gehiago maite dugulako segurazki. Noski, bai, baina horrek ez du kentzen ere daukan unibertsaltasun hori, ez da? Zalantza barik. Hemen ulertzen dela, Kalkutan ulertu da, Milanen ulertu da, eta hori da niretza gainera zuzendari hauek daukaten gaitasuna, ez da? Hori da nik uste guk eskertu duguna be bai, ispilu horretan oso eroso sentitu garala, unibertsaltasun horretan gure hizkuntzan mugitzeko aukerak dauzela erakutsi duzue, eta nik uste hori da eskertzen duguna azkenien guk ikusle moduen be bai. Guretzako, ni ikusle moduan zinera noanean, euskeraz ikusten duanean pelikula bat, ez da ja hasieratik gehiago gustatuko hasi dela, baina niretzat etxea entzutea aktore baten, pertsonai baten gandik, edo entzutea kasa edo house, ez zait leku berdinera iristen, edo abiadura berdinean iristen. Eta lan egiterako orduan ere niretzat maite zaitut esatea, pertsonaia baten gandik, edo tekiero esatea, oso desberdina. Orduan, nik nahi dut jarraitu, bai aktore moduan, bai ikusle moduan, unkitzen, pentsatzen, divertitzen, entretenitzen, nire hizkuntzan. Niretzat dagoen gauzarik eta naturalena delako, ez da? Baten batek baino gehiago, eskerrik asko zer dan ikasiko zuen? Espero dut. Eskerrik asko. Bai, agian norbait ere amorratuko zen, baina amorratzen bada oso seinale ona izango da. Eta hortik abiatuta, honekin amaitzeko azkenien handia ez dalako euskarazko pelikula bat, handia da pelikula ikaragarri bat, eskaralako geratu bihar gube titular horretan.
muntaia, efektuak. Egin duzuen lan guztiak sario izan du. Esan dakoe argazkia, gidoia, 10 sari asko dira. Bai, 10 sari asko dira. Ekipu ezer, backstageeko irudi batzuk ikusten egon garalako. Ze momentu, mesedez? Oso bortitza izan zen, ni lehenengo saria izan zenez, sartu nintzen, eta repente nire representanteak esan zidan, vestuario tambien. Eta ni zer? Claro, zu guztia galdu zen duen. Lehenengo saritua eta gero barrune sartu zinen. Paskalen sarirako heldu nintzen, musikaren sarirako, eta gero pelikula honena eta horrek ezken nituen irabazi, baina izan zen gainera pelikula honetan gremio bakoitzak horren besteko lana eta esfortzua egin du. Pelikula batzuetan agian vestuarioa oso zaila da, edo efektu bereziak oso zaila, baina handian dena izan da oso zaila. Orduan, sari bakoitza zen halako errekonozimendu bat, benetan posten itzela, eta nik uste elkarrizketa guztiak eten nituela entzuten nuen bakoitzean. Y los nominados son... Eta, klaro, handia hor zegoen iaia beti, orduan, itxaron momentu bat hau ikustea nahi dut. Orduan izan zen, etengabeko moste bat, eta etengabeko post bat, eta etengabeko impotentzia bat, bertan egon nahi nuelako ere, bai. Ederra da, puntazo bata. Zuekan ikustie, zuek hori bizitzie, gero zuek guri kontatzie. Claro, bai, esken nik uste dut, telebistatik ikusita badirudi gainera beste mundu batean gaudela, ezta? Dela, ez dakit nongo lurralde bat, ez dakit nongo gaztelu bat guzti hori, ezta? Gero ez da horren besterako, baina egia da, ilusio handia egiten duela euskerazko hitz batzuk bertan entzuteak, eta gero aurpegi ezagunak bertan ikustea. Zalantza barik, izen propio batzuk galdetu berdizut, izen propio batzuk botazen dituelako esker horretan, aurretik eta astu aurretik aurreko elkarrezketan, gauzatxo eder bat kontatu zen idalako gelan, da gero, etzan agertu telebistan, zenbat sufrimentu lanien, eta sufrimentu horrek zer esaten zizuten, eta sufrimentu horrek eman duen emaitza. Horrekin gogoratu nintzelako ikusi zintu den. Bai, eta enuen horren presente eduki, bestela negar malkotan egongo nintzen denbora guztian, ez? Baina... Rodaje oso gogorra izan dalako. Oso gogorra izan dalako. Niri gehien errepikatu dizidan esaldia, nirekin denbora guztian zegoen zuzendari laguntzaiak, Ander Fernandezek esate zidan, sufrimendua momentukoa da, pelikula betirako da, ezta? Eta hasieran salbatzen induen esaldi horrek. Bukaerarako apurua eta morru hartuan nion, ze bazirudien dena justifikatzen zuen. Jambarik, zain, zankuen gaine. Bai. Baina egia da, era berean unkitzen hau, esaten dut, bueno, eske, pelikula egia da, betirako da, ez da, horrekin ezin da edozer justifikatu, eta ez da justifikatuko. Baina egia da oso pelikula sofritua izan dela, eta lana handia egin dela, eta jende askok sakrifizio handiak egin dituela pelikula aurrera ateratzen. Emaitza bikaina 1000 ikusle baino gehiago, ia zortie dauen eta barriro zinema aretoetan ikusteko aukera dauen, oraindik Euskal Herrian badauen arren, etxekueri esan, nik uste guztiek egin dutela legin txiki bat urbiltzeko baina etxekueri esan merezi duela, pantalla handian ikustie bai. Bai, Joan, pantalla handian ikustera, bertsi originalean ikustera, nola ez. Eta hurrengo pelikuletan ere, jendea gondelako zain apur bat, edo orain enteratu delako pelikularena goiak etorri direnean, ez da? Nik uste dute hor jarrera aldaketa bat behar dugula, eta esatea, goietan, Madrildik esan aurretik pelikula hau ona dela, eta ez euskerazko pelikulekin bakarrik, pelikulekin animatu zinera joaten, eta gero hala zuk ere balio berezi bat emango diozu pelikula horri. Beraz, inongo errurik botagabe inori, norbaitek ez badu ikusi oraindik pelikula, joan eta ikusi, benetan nik uste duz esango dut, baina merezi duelako pelikula ikustea. Bizar beste pelikula bat aurkezten zu, martxoaren bian errementari gaztatoz, Eneko Topera. Orain Madrilera. Orain Madrilera, bihar Madrilera. Bai, biharren naiz egongo Cuando dejes de querermen aurkezpen horretan, baina errementarikoan bai, eta errementari ere izango da martxoan bian estrenatuko dugu. Eta hori bai, ez itxaron urrengo urteko goietara arte, eta joan ikustera, ze beldurrezko eta fantasiazko pelikula bada, euskeraz 19. mende hasieran, handiaren epoka berdinean, deabruak, iluntasun handia, beldurra, umore ukitu batzuk ere bai, eta pelikula horrek zer esan handia emango du. Topera, Eneko. Ondo ospatuta suposatzen dut, parrandarekin zuie, Bai, teorian parranda zen, ze goizeko 5 ziren, edo 6 logelara joan nintzenean, baina neukan parranda zen txasi hori, nire anaiak esaten zidan, venga, eta nik esaten nion, ez, nik oraino era joan nahi dut, amaitu nituen elkarrizketak, ordu biterdietan, iruretan, eta orduan ja, heldu nintzen erako horren beste argazki, horren beste aurpegi ezagun, oraindik ikusi gabe, nenguela, osea, pasatuta. Oso ondo inguratute, zure anaia asko gustatu zaigu, bai? Bai, hombre, eske gustagarria da, igualak, claro, zesango dut. Etxekuek bizitzan, Eneko, oso eskerroneko ezara gainera beti, etxeko guztiekin, eskerronekuek etxekuekin,
lagunekin, zesantzu jende danak, amaitzaldera, hemen egongo nintzen ni milioi bat ordu zugaz, baina grabatuta dalez amaitzaldera, zesantzu gentiek eskerronatan esan dakue, nortzuk ezin ziren falta? Eskerronetan ezin ziren falta, txotxe, dudabarik. Txotxe da karrikantzerkitaldi, eta karrikantzerkitaldi ere ez hasi nintzen eurekin, bai pertsona moduan, bai aktore moduan, are gehiago pertsona moduan, eta niretzat izan zen askatasun handi bat emandozten espazio bat eta pertsona bat, txotxe, asko bierna benien gainera. Orduan, bueno, banekien hor presente eukin binabela eta bizitza zelako edan, gero gainera balio asko irabazi dago hitz horrek ez da, eta norbait espanaben utzi nahi izan txotxe, eta dagoen lekuen dagoela, seguru hor egongo bala entzuten, ez da? Seguru baietz. Irakasleren batzuk, eneko eta eskolatik kanpo eta argian bizten diguten heldu horiek gu gaztiago garanien, ze balio duten. Gauza ederrak esan zuz berari buruz, beste hori bizitzen irakatzi dit, antzerkiaren bitartez, aske izaten, edarra da hori. Bai, eta oso garrantzitsua ez, gero esaten dugu, aktore moduan, aktore moduan ere bai, baina pertsona moduan batez ere, antzerkiak badukan maskara kentze bat, askatasun bat eta txotxek pedagogo moduan oso ondo gidatzen zintuen ez ni bakarrik, ikastolan hainbat ikasle, eta nik daukadan ametxik handiena da, Kurutziaga ikastolan, hemendik aurrera antzerkiak derrigorrezkoa izaten jarraitzea, ez da? Eskerroneko izati eta eskuzabala izati gauze derra da, bazara, eneko gugaz bebai, asko eskertzen dori, segi horretan, eta orain bizitzaren bestaldi ez da, behin askatasun hori, lan hori eta zure lekutxo hori topatu eta gero, gozatu egin behar da topera hau, datorrena. Bai, eta edertasuna bilatu pasatzen da gauza guztietan. Ez zut esango luzerako ze plan dagoen ertainerako bez, laburrera? Bai, planak, epe laburrera. Bartzelonara handi aurkestera jun, zinemaldia.cat jaialdira, eta gero Heriotza Bikoitza, antzeslana, Donostian, Otsaiako 21, uste dut dela. Apuntatu inbidot. Apuntatu, jun ere. Hor gainera ez tozko goiarik emango, orduan ez da olako oi hartu niru gingo, baina ez da horregaitik gutxiago merezi joan ikustera. Ondo pasaneko edo. Mila esker hain eskuzabala zaralakon, eta zorizonak asko postu garalako danok. Ni ere bai, eskerrik asko.